gaur torturan aurkako egune dela eta, jende bate pentsau dugu ekimen batzu egitea. Ekimen horietan sartuko ziren pankarta informatibo, panela informatibo eta parodia bat egitea. Informazio bezala zabaldu nahi genuen Euskal Memoria Fundazio bildu ditula 10.000 testigantza eta aparte darela 3.500 salaketa, tortura salaketa egin da Euskal Herriz. 1980 eta 2010 urte tarten. Horrekin batea ere baita gorputz polizi ezberdinek nola praktikan jartzen duen tortura praktikan jartzen dituzten eta bereaik dauken impunidadea. Horrekin nahi eguna esan da, impunidade horrekin bukatzeko eta torturatzaile merezi duen zigorra jasotzea. Eta zentzu hortan, salaketa eta gaurko egunen barnean, pankarta bat jartzen hasilea talde politiko eta gorputz polizialen ardura salatzeko torturan ingurun, tortura zein impunitateen ingurun, eta jartzen eginen bitarte, Zipaio kotxe bat pasa da, gelditu gaituzte, pankarta jartzen nahi ginen bi pertsonak eta inguruntzen ere beste bi geldituko gaituzte, eta biri jarri digute falta por injuriako imputazioa eta bati pankarta esku zeuken nahi beste falta bat pankarta eskutan egitzekatik. Eta, salau nahi dugu, bai tortura existitzen dara gaur egun eta hemen, salau nahi dugu impunitatea existitzen dara gaur egun eta hemen tortura ingurun, eta salau nahi dugu salaketa egiteko aukera ez daukagula gizarte.